Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri Moises Azpiazuren Orgoilo Unidez itengan dantza txapelketara, bale? Aurtengoa 40. da, eta txapelketa hau Bergarako Musika Eskola, Bergarako Udalaren eta Gipuzkoako dantzarien biltzarraren laguntzaz antolatutako txapelketa da. Gaurkoan guztira 16 urtetik gorako 8 bikotek hartziko arte eta Gipuzkoarrak dira da. Epaimahaiak Gipuzkoako dantzarien biltzarrak izendutako 3 kide dira, Antio Mendizabal, Arantxa Garin eta Gabriel Alonso eta idazkari lanetan ez Iturria egongo da. Txapelketak hasi baino lehen musikariak aurkeztuko ditugu. Fandangua Bergarako txistulari bandaren laguntzaz dantzatuko dute gure gaurko dantzariak eta harina Edurne Iturbe eta Etzion Eskandaren laguntzaz. Orduan, dantzariak gaurkoan ordena, dantzango den ordena, ondela ordu erdi eskaz erabaki da, hemen zozketa baten bitartez. Eta bi pausoko arrupresiona gozkue oin segidan, eta puntua garrisi izango da. Osa, que mesedez aurrera dantzariak.
Eta hon jarraian, bikote bakoitzak 8 pausoko fandangoa eta 8 pausoko harina eskainiko zuen. Zaten mesedez, lehenengo bikotea, igo zara. Lehenengo bikotea, Izaro Arania eta Hegoa Ezkurudi. Izaro eta Hegoa, azpetik datoz, 16 urte dituzte, eta aurtengoa da bere lehen denboraldia nagusien mailan. Baina gazteen mailan hainbat txapelketetan parte hartutakoak dira. Euren irakaslea Luis Alberdi Beltzara.
bigarren ikotia, Jone Arriaran eta Germanara Arauko mesedez. Jone eta German Azpeitiatik datoz, 18 eta 28 urte dituzte, biak txikitatik dantza suertetxatatik parte hartu dute, eta bikote bezala aurtengoan 3. denboraldia da. Irakaslea Luis Alberdi Betza.
euren irakaslea Maite Darkadea. Aurrera laugarren bikotia, Laura Bastida eta Ekain Uzturu.
Azkoitiko zantza dantzataldeko kidea bisa. Biak txiki-txikitatik dantza sortetxatekin parte hartu dute, beti elkarrekin dantzatu izan dute. Eta euren irakaslea Aitor Zurazua da.
azpeiak datoz, 16 eta 17 urte dituzte, eta aurtengoan bere bigarren denboraldia da nagusiaren maila, baina gazte mailan ere ibilitako argia dira. Irakaslea Luis Alban dute. Aurrera ba, zigarra bikotia, Ane Jaunarena eta Endika Osa.
Hane eta Elikan bezetik datoz, 18 eta 19 urte dituzte, Lezoko Murisa eta Villaborako dantza taldeko kideak dira, eta euren irakaslea Iker Sanz. Aurrera zazpigarren bikotia, Iaz Zeta eta Ane Lazarobazte.
sortutakoak dira. Euren irakaslea Luis Alberdi da.
Bidatzeta Jon horietik datoz, 26 eta 18 dute dituzte. Da, aurtengoa bere lehen denboraldia da dantza soto txapelketetan. Biak Orioko arrabi dantza taldeko parteideak eta euren irakaslea Luis Alberta. Dantzariak euren lanaren ere eta hori epaigai izan lana da. Eta bitxartian bikote bakoitza, lau lehenengo bikotiak, mandago bat ezineko eskuek eta beste lau bikotiek ondoren ari gara. Zaten bezedez, lehenengo lau bikotiak, digo. Izara Larria eta Egoa lehenengo bikotia, Jone Arriaran eta Germana Laburu bigarren bikotia, Saioa Galarraga eta Julen Murgien hirugarrena eta laugarrena Laura Bastida eta Afrika Ioztiu.
espreski txapelketa honetarako. Hirugarren saria gaurkoan lezora doia, irabazleak Ane Jaunarena eta Endika Osadia. Osake bezedez, igo, katxalo zaparra bat eginako. Euren sarisa, €150 eta garaikura. Bigarren sarisa Bergaran geratzen da, irabazlea dira Saioa Galarraga eta Julen Murriondo. Hauen saria, garaikurra eta €180. Eta urtengoan, Moisés Azpiazuren oroimenez, antolatzen da txapelketa honetako irabaziak eta garaikurra, txapela, zapia eta €200 jasoko dituztenak, dira Azpeitxara Doiaz eta Jone Arriaran eta Germán Aramburu. Zoriona. Zorionak irabazliei eta parte hartu daren bikote guztiei eta baitza eskertzia eskerrik asko antolatzaile, laguntzaile, bertako teknikari, dantzari, guraso, irakasle eta gerturatu zaten guztioi. Hau zuei gabe ezin izango zen horrelako txapelketatu. Osea, datorren urterako. Hoi, dantzarisak,